Gaur, ingurumen sailetikan aurrera eramaten ari garen bi egitasmoen berri eman nahi dizuet, eta honetarako ere etorri gara txoko honetara. Izan ere, egitasmo horietako bada, herri mailan ditugun zuhaitza berezi horien identifikazioa eta ibilbide bat egin nahi dugu. Orduan, lanketa egin dugu, beraiek identifikatzen, argazkiak ateratzen eguraldi hona etorri zaigunean, eta asmoa da, udazken honetarako, ibilbide hori definituta egotea, eta noski, ibilbide horietan badaukagu Gernikako arbola zuhaitza bezala, edo hemen dauzkagun zuhaitza nagusi hauek ere bai. Eta gero ere, beste egitasmo bada, harresietan ere badauzkagu landaretxoa, badaude loreak, eta horien ere identifikazioa egin nahi dugu, eta proiektuari jarri egun izena da harresi biziak. Bizirik daudelako gure pareta hauek. Gero egia da, beste egitasmo batzuk ere martxan ditugula, baina horiek lanketa luzeago bat eta eskatzen dute ordenantzak direlako, jaizkibelekoa izan, eta hori Aldundiarekin ari gara lanketan, edota akonpainamentuko animalien ere ordenantza egin beharrean gaudela, eta itxaroten egon gara eudelen proposamena jasotzeko. Orduan, horiekin aurrera ere lan egingo dugu, iritsiko dira, baina gaurkoz bereziki bi horien berri eman nahi dizuen. Energia sailari dagokionez, nahiz eta agintaldi planan jaso genuen eguzki panela jarri nahi genitula udal eraikinetan, jabetu gara 4/2019 legea derrigortzen diena udalei energia jasangarritasunaren markoan pausoak ematea, lege horren bete beharretan egin gabe daudela, pausoak eman gabe daudela. Orduan derrigortzen digu ziurtagiri energetikoak egitea, auditoritza energetikoak, energia plana egon behar zirela egina 2021erako, 2024an gaude, egin gabe daude, orduan lehentasuna hor markatzen ari gara, oinarri horiek egitean, eguneratzean, eta noski gero aurrera egingo dugu, baina hori da zehaztu nahi genuna, zailtasuna, gero azken finean alde zaharrean ere, teilatuak ezin ditugulako eguzki panelekin jarri, baina errealitateaz jabetzen, diagnostiko bat egiten egoerarekin, eta horren aurrean pausoak emateko indarrez gabiltzala. Hondarribia euskalduna eta jasangarria izateko, finean Hondarribia bizitzeko herria izateko, aipatutako proiektuak eta gehiago jarri beharko ditugu martxan.